60. Hamarkadatik aurrera belaunaldi berri bat dago. Ez du ezagutu gerra eta gerra osteko errepresio gogorrena. Orduan, hasi ziren ere beldurra galtzen. Esperantza bat, frankismoa bukazia eta beste bizi bat lortzia, ez? Hoi gendun buruan dena. Dena kriston ilusioa gendun, gaztea batez ere. Urte horietan, gobernuak erabilitako indarkeria desente handiagoa izan zen. Gobernuak planteatzen zuena zen frankismoak zituen zutaberik importantenak mantendu. Eta ez bazarete sartzen guk eskainitako bide hortatik, begira ze gertatu den eta begira ze gerta daitekena. Goatzen naiz egun bat lehenago gabian, Joxebakin eon, sukaldian, eta beak esan zian nolaz hurrengo egunean joan behar zula manifa horta. Oso mutil alaia, oso alaia, bai, oso irikia zan eta atentzioa deitu zian nahi, bai. Oso guapoa zan, etxeko oso guapoa zan. Bai, esan didate, bai, antza gaula eta pixka karakter handa ere, bai. Eta nere gela etorri zan, eta esan zian, Begoña, ha habido un atentado. Pero, sí, y le han matado? Ja, holaxe atera zitzaidan, eta, pues no lo sé, pero creo que sí. Tabernan, nik oroitzen dut aita tabernan, eta gero, eskolatik bueltan, guri laguntzen etxeko eskolako lanak egiten. Tabernan ginela, gu afaltzen ari ginen, ja izango ziren zortzi t'erdiak edo bederatziak, amonaren etxean, eta telefonoak jo zuen, eta amona hasi zen, arnas estuan. Eta ja berehala esan nuen, zer da, eta ama nola dago? Salí y ya no vi nada más que, o sea, dos cuerpos en el suelo, no vi a nadie y dos que se iban corriendo, o sea. Gu Eztiarreko gizajo batzu bezala ginen, da bea, batzun zea gehiago, ez? Tomas etorri zanean, zakin idazten, zakin hitz egiten, entrenatu zeon, eta bi kartakin lortu zuen Astiarran sekul esan duan su artifizial honenak ekartzia. Jode, esan du irratiak, kontzejal bat hil duela, eta ez, jo, eta orduan, hoi azaldu zanean, Astiarran esan zala zeitun jakin nun, bea zala, eta suposatu zian, dexente laun bat galtzen danean suposatzen dana. Justizia egitea, egia azaltzea. Eta egiakin aurrea jarraitzea. Estatuak ezkutatzen du, berak, erabili duen indarra, biolentzia horrek giza eskubideen urraketa larriak, ekarri dituena. Eta ez hori bakarrik, asmatu dituzte bertsio ofizialak. Min handia egiten diguna da hori, maila ezberdinetako biktimetaz edo hitz egiten hasten garelarik, ez. Mina da. Ni beti esate, zikatriza bat geratzen zaizu, eta markalatza, eta batzutan, pues igual, bateu, zikatriz batzutan ireki ere egiten dela pixkat. Ama, kriston meritua. Beti laguntzeko, beti laneako. Bai. Be bakarrik jango ditut, ze sufritu ditun. Nik neri dakit, da, ikeragarria baldin ba, zure eski sufrituko zuen orduan. Holako gauzei buruz noski hitz egin behar dala. Ez ahaztutzeko eta beregatik ere Josebangatik. Joseba bizi izan zan, ere aita anaia zan. Eta behai zor diogu gure familien aitortza hori.